Grabatzen ari garenean gaueko ordu eta hogei gutxi direne honetan, Peña Bigarrenak eta Peio Etxeberriak lauterdiko txapelketa nagusian jokatu duten lehen finalerdiaren analisia egingo dugu. Peio Etxeberriak Gasteizen gaurkoan pronostikoak bete ditu eta 22 eta 15 garaitu du Peña, eta beraz hirugarren finalerdia zuen Peiok 3 urtetan jarraian, eta hirugarrenean bai, finalean izango da zenoztarra. Norgehiago kasiera oso berdintxua izan da, 9 eta 7 arte Peio eta Peña oso berdinduta ibili dira, nabari zen tentsioa, biek ala biek tantoak egin bai, baina galdu ere egin dituzte, batez ere partida hasieran Peio Etxeberria ikusi dugu beste norgehiagok eta baino askoz ere lotuago, kontutan hartu behar da bai. Jakaren aurka hasieratik sekulako erritmoa sartu eta gainera tanto azkar amaitzen zuela eta Ezkurdiaren aurka ere berdin egin zuela, baina gaurkoan ez zaio halakori gertatu norgehiago hasieran eta ondorio hortikan Peñak tanto batzuk atera ditu. Gero ordea esan dugun bezala, 9 eta 8 ipini da aurretik Peio, eta hor jada ikusi da beste erritmoa sartu diola Peiok, partida oso parekatua zegoen, Peña ere ongi ari zen bizi, elkarri pilotak eskura eman bai, baina beti abiadurarekin ematen zizkioten, eta hori oso garrantzitsua izan da, eta 12 eta 8 ipini da aurretik Peio Etxeberria, eta jada gero hortikan iaia joan egin zaio 22 ez, Peña bapatean sekulako jetxiera eman du. Ez genuen halakorik espero, baina pilota ia dena galdu ditu, oso gutxi utzi ditu ongi edo Peiori erraztasun handiak eman dizkio, eta Peio Etxeberriari den pilotariarekin eta gainera erreztasunak ematen baldin badizkiozu oso zaila da irabaztea. Gero egia da 13 eta 17 hurbildu dela pixka Peña, baina hori imintziotxo bat besterik ez da izan, hortikan aurrera berriz ere pilota galtzen hasi da, eta hor egon da norgehiagokaren gakoa, Peiok buruz hobeto eutxi dio, ikusi da halako partidetan ere esperientzia gehiago duela Etxeberriak, nahiz eta egia den Peña da aurretikan binaka final bat jokatuta zuela, baina halako finalerdi batean ikusi da gaurkoan Peio Etxeberriak esperientzia handiagoa zuela, eta ondorioz garaipena eskuratu du, eta lehen finala merezimendu osoz jokatuko du, izan ere sekulako txapelketa egin du hasi eta buka. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.